Euskal hauteskunde hauetan, bozka bakoitzak zer esan nahi duen ulertzeko, hautestontzi artean irakurtzen jakin behar da. Bozka batzuk argi dago zertarako balio duten. Beste batzuk ere bai, entzun ere egin daitezke. Baina bozka batzuk, zuk nahi ez duzun zerbaiterako erabiliak izaten amai dezakete. Datorren apirilaren 21ean, zure bozka ez dadila baliagarria izan berriro EAJak gobernatzeko. Aukeratu Ezkerra, Elkarrekin Podemos.